basuraren kasuan bezala, borroka kolektiboak eta negoziazio kolektiboa edo sustatzea. Ez azteko, etxeitzaren hautia, zeharo hautzi politiko bat dala eta borroka antikapitalista bat dala. Guri dagokiguna, kendu egiten digute ondoren guri saltzeko. Eta aski da, horregatik, ondarketik, gure lelo nagusi bezala adierazi nahi dugu. Bakoitzak alduenaren arabera, bakoitzari behar duena. Eraikin hau Donostiko Gotxaindegiarena da. Eta ba, 2018 garren urtien, udal gobernuek onarpena eman zuen, bertan hotel proiektu bat eraikitzeko. Ikusten gabizena da, atzen finean, Elisa bera dabilela hartuetan beste eragile espekulatibo moduen. Ba, salatu beharrekoa da, honen ondorioz, ba, auzotarrek eta herritarrek, donostiarrek, pairatzen dabe izan, ondorizo desberdinek, ez? Euren artien, ba, auzotik kanporatuak izatea, horren aurrien, ba, argi dauena da, ero aldarrikatu beharrekoa da batxe bizitzak eta holako eraikinek bertakoek bertan bizitzeko izenbide diela eta ez espekuletako. Ohikoa bihurtzen ari da auzoko gazteak etxe bizitzera zein lan bila grosetik urrun joan behar izatea. Hau ezin dugu onartu. Gazteok gure auzo eta komunitateko groseko parte garrantzitsu gara. Bai ekologismoaren alde, bai feminismoaren alde, bai jai herrikoen antolakuntzan, euskararen alde, bai etxe bizitza duinaren alde, zein beste 11 borroketan parte hartzen dugu. Gure auzoa eta komunitatea gaurdanik eraikiz. Irten bide bakarra borrokatu eta antolatzea da. Atera, auzotik kanpora! Hiruzpalau urte izango dira Saretxek bere ibilbidea zestuenetik. Aztapenaietan eta zu nun karajo biziko zea galdetzen genuen. Ez jakintasun eta kezka horiek alboratuta, gure helburua argitara emateko tenorean gaude. Ez gaude prest ustera gu ez den beste inor geure bizitzen jabe izatea. Ez gaude prest gure kontura aberastu daitezen ustera. Ez gaude prest beldurrez gehiago bizitzen jarraitzera. Horregatik, ozen aldarrikatzen dugu, etxe bizitza auzotik eta auzoarentzat. Etxe bizitza!